Es arquejunda. Está niño reacao. Está onen aquí la vacidad. Está bueno, vas a quedar rengo de menchat. Cocina la última de prestauta. No vas a hacer. Zizurkin larra. Zizurkin larra. Lehazpi. Azuma y izango sea. Es malen. Amigo. Ta, seche su hemen. Ba, erein taldea gea, ta gero join behar dugu. Hostia, famatu batzu da, uzkia hemen, erein taldea. Liberación animal, goierriko antiespezista izango hain. Goierri antiespezista talde bat duke guk. Apaider! Zer dugu? Zemuz? Hemen txeia, lasaiago. Ona, altzeo, makarroie. Earrak, earrak, sukalari, earrak. Bakaldu de moragaldu. Oi, Marko, eu. Porru patata eta makarroiak. Ona, galtzen. Gustazko, jandik, jondi. Eskarrik asko. Naparrak, ekologikoa. Ta gaur txosnatane, hause behaukiko zue. Eatxeko lakin batea, pelotari, pelotari, Hau ez, holako hango, Hau denberak ezte gasko hango. Da nahi, hama ikonek. Ero nirati joska, zemuzare, pozik? Oso pozik. Ja, jauzate, zaldibia, behan du, baina jauzate. Behan du! Ze esperantza? Oso ona, ama bi ordu hemen. No, hemen txegabe, triko harri taldearekin, urre txutik zuzenean. Triku eta harri. Harri, zemuz? Earki. Zemuz Bilbon? De puta harri, ondo, ondo. Zabin zaldibin? Obeto. Ja, ixe beha. Ze jotzeko gokin? Bueno, berandu utzen ez da mitarten, ondo. Ah, nola ikustez asunto hemen. Jende asko dago. Giro nada, giro nada, baina. Ba, gero beha, gero beha. Aitxuta altzen duekin lehen dio, holako topaketan bat. Bueno, gehiek irez, baina aurten seme parte hartzen do, antolakuntzan eta bueno, informazio gehiago dauket. Bai. Guztiat entrevista egingo, baina gazte ditxako abesti ofiziala ez dautze aldek. Ba, egin esaten egolimek, ez. Zeinek, pega ba. Esto, ez dautzen. Ez dira, plazerroi, hostia. Oso okupatuta egin lino, da, ez dakizuela, baina nun zeate ba. Eh? Nun zarete ba, bantxe. Eta, nunga de. Nola ikuste zue? Bueno, giro ederra, gaztek indartxu eta jator. Bai. Pozik, ordon? Osondo, osondo, bai. Bueno, alaitxu de berri, bengo bat, beti utxik egotea eta... Egi esan, holako gazteri ikusi eta holako girokin posta maten do, bai. Goi herri guzti, guntau beha. Etorkizu bai, nola. Bueno, hain trikokin gare. Triko harri naurreneko zati, eh? Zemuz, Patrizio? Oso ondo. Oso ondo, oso pozik. Pozik zare orduan? Bai, pozik nahau. Bai, lista egin barri. Kontuz. Joder! Zopia!